Gietorriak beste erdiaro euskaraz ekimen honetako beste hitzaldi batera. Oin urte berriarekin bigarren txampari ekingo diogu, gorazi nahi dizuet, irailean hasi genuen ekimen bat dela hau, eta ekainera arte mantenduko duguna. Eta, gaurkoan badaukagu Euskal Herriko beste gai bat, azkenean izan zen baita ere bandogaren ingurukoa, hau ez da asko urruntzen, gai horren inguruan, eta gaurkoan gure islaria Mikel Bengoa izango da. Mikel Bengoa doktorego tesia egiten ari da, Jose Ramon Díaz de Unamunduren zuzendaritzapean, eta bere tesian ikertzen duena da justo gaur egun komentatuko diguna. Lazkaotarren leinua, familia horren, batez ere hainbat puntu gaur jorratuko dituenak, bandogarren testu inguru horretan, familiaren sarrerak, sarreren kudeaketa, jaurgoa baitare eta alako kontuak. Eta oso irudion bat erakutsi aldigu ikusteko nolakoak ziren Beherdiaroko Euskal Herriko leinuak, leinu konkretu baten adibideen bitartez, eta batez ere ikusitan nola funtzionatzen zuen leinu bat bando gerretan parte hartzen zuena. Eta horren inguruan hitz egingo digo gaur Mikel Bengoak. Beraz, Mikel, eskerrik asko parte hartzearen. Mi eskergait zeuri eta baita gaur hona bertaratu zaten guztioi. Beti da posgarria aspaldiko aurpegi batzuk ikustea hemen. Eta baita berrira batzuk ere, bai. Ekaitzek ondo azaldu digun bezala. Neure lanaren erroa, leinu konkretu batena da, baina beti ere Beherdiaro Euskaluneko, amankomuneko gaiuari ukitzeko helburuarekin, bai. Horregatik, uste dut, hainbat kontu gogoraziko dizkizuela, aurreko saioetan, jardunaldi hauetan, jada ekaitzek eta beste batzuek, aipatuko beste kontu interesgarri batzuekin, bai? Ikusi dut, ekaitzek adibidez Lazkaotarren kontu batzuk aipatu zituela, así que atento egon bazineten, jada galderan bat prestatu da edukiko zuen. Bai, eta beste gabe, puska bat aurkezpen moduko bat jarriko dizuet, bai? Gida ezela, orokorrean maparen batekin neuk esandakoa puska bat komplementatzeko. Ondo entzuten da? Bai, ez da? Vale, horrela beto. Bai, egia esan sakon eta zabal hitz egin da betidanik Ganboarrek eta Oinaztarrek Beherdiaroan izandako borroka ugarien inguruan. Eta ezaguna dira oso garaiko Euskal Eremuan gertaturiko zute borroka, setio eta antzerako gertaera beliko ugariak. Eta kontu hauetaz jarduten den bakoitzean, aipatzen diren leinu nabarmenen artean, Lazkaotarrena beti ageri da aipaturik, Oinaztarren buru gisa jokaturiko paperarengatik batez ere. Bando gerretako pasarte hauen iturburu nagusi eta ezagunena, jada, ezagun dakizuen bezala, Lope Gartzia de Salazarren 15. mendeko, Bienandanzas Fortunas lan ezaguna da. Bertan, 14 eta 15. mendietan Euskal leinu ezberdinak beraien artean izandako borroka mordoa ageri zaizkigu laburbildurik, bai? Eta Lazkaotarrei dagokienean, sarritan dira aipatuak gatazka ezberdinetan, parte hartuaz, baina badago bestelako esaldi esanguratsu bat lan honetan, pixka bat, nabarmendu nahi dizuedana. Baita, honela diosku, gazteleraz. El solar linaje de Lezcano es cabeza mayor del linaje de Oñaz, el más rico de rentas de toda Gipuzkoa. Bai, Salazarren aipu honek bide egiten dugu pare bat galdera planteatzeko. Bai, bere liburuan agian ainegerikoak ez diren beste kontu batzuk argitzeko helburuaz. Bai, alde batetik, zer bilakatzen zuen aberats edo boteretsu garai hartako leinu bat, eta bigarrenik, zein faktore eta anbiziok bultzatzen zuten leinu bat bere bandoaren buru izatera arte. Kontu hauen inguruan jarduteko helburuaz, Lazkaotarrena adibidea proposa dela uste dugu. Salazarrek berak jada ikustarazten digunez. Beherdiaroan Euskal leinuen artean nabarmenetariko bat izan zelako duda izpiri gabe. Bai, hemen duzuen gidoi honetan, ikusten dezuenez, 4 puntu nagusi jorratuko ditugu ondorengo minututan. Lehenik eta behin, Lazkaotarren oinarri ekonomikoak
izango ditugu aztergai. Bigarrenik, erregeen mesedetarako buruturiko zerbitzuak eta trukean laskanotara jasotako mesede ugariak laburbilduko ditugu. Hirugarrenik, laskanotarren goraldiaren faktore eragileak pixka bat laburbildu egingo ditugu. Eta ja, amaitzeko laugarren puntu orokor gisa, bai? Ondorio orokor batzuekin amaiatuko dugu itzaldi hau. Vale? Hemen, urrengo neure hitzak pixka bat adornatzeko, zeuek ikusten joateko, jarri mapa antzeko jarri dizuet. Gazteleaz dago, sentitzen dut, baina, uste dut ulertzeko nahiko erraza dela, bai. Orokorrean, lehenda hortan ikusten duzuenez, agertzen dira hiribildua, bestelako lekuak, laskanotarrek beraien propietate gisa zeukaten dorretxeak, baita elizen gainako patronatuak, errotak, burdinolak, bestelako inguru hortako gazteluak, balore estrategiko nagrona zeukatenak. Baita ere, pixka bat zentzu geografiko bat, batasun geografiko bat emateko helburuaz, bai, nahazte borrazte aparente honi, pasabide natural batzuk markatu dizkizuet, tartean Etxegarate, Lizarrate edo San Adriango pasabide ezaguna, eta baita Opakuako portu ere, pixka bat, laskanotarrek, Gipuzkoan eta Arabaldean zituzten ondasun ugariak, lotzeko helburuarekin bizualki, batez ere, bai. Laskanotarren gisako leinuen jarduera orok, bai militar eta bai politikoek, atzean funts ekonomiko sendoak izatea eskatzen zuen, noski. Eta hauek, testuinguru geografikoko ezaugarri partikularren arabera zeuden baldintzaturik dudagabe. Laskanotarrek, Gipuzkoako goierrian zeukaten, mapan ondo ikusten zuen bezala, beraien jatorrizko jardungunea, eta bertan baldintzatzaileak Isuria Atlantiarreko tipikoak ziren. Laburbilduz, ondorengoa ziren. Alde batetik, nekazaritza defizitaria zen, zerealen eskaria importazioekin osatu behar izaten zelarik, eta bestetik, mendigune eta baso ugarien esplotazioa integrala izaten zen, bai abeltzentzarako eta baita ikatza lortzeko orduan ere. Azken lehen gai hau guztiz beharrezkoa zen, geroz eta ugariagoak ziren burdinolen eskaria asetzeko. Eta honetaz gain, biztanleriaren sakabanek eta egoera azpimarratu beharra dugu, progresiboki garatzen ari ziren hiribilduen kontrapuntuak kontutan hartuz. Laskanotarrek, inguruko beste leinu nagusien antzera, egitura sozioekonomiko honen arabera moldatu behar izan zituzten beraien jardun eta funtsak. Horrela, interes berezia izan zuten baso eta mendien kontrola bermatzera orduan. Eta modu berezian, gune hauetan abeltzentza jarduerara bideraturiko korta edo sarobe diturikoen kasuan. Halaber, gune hauetatik, eraikuntzarako zura eta burdinelotarako egurra lortzen zuten. Zentzu honetan, esanguratsua 15. mendearen hasieran, Ogerde Amezketa Laskaoko jaunak, inguruko herriekin gauzaturiko akorde ugariak nagusiki, inguruko mapa honetan ikusten zuen inguruko herrietakoak. Ataun, Ordizia, Zaldibia, Baltzizketa, Amezketa eta Laskaorekin. Korta eta basoen ustiak eta arautzeko helburuarekin beti ere. Garaiko dokumentazioak dioskunez, Laskanotarren familiakoak, Laskanotarre 83 bat korta izan zituzten, Agauntza, Enirio eta Arlar inguruetan. Mapa honetan, kolore grisantzeko honeaz markatu da zuen inguru honetan. Basoen ustiaketakin bat zuzenean loturik, burdinolek aberastasun iturri emankorra suposatzen zuten, bai burdin produzioaren irabaziengatik, eta baita hauek ikatzaren ekoizpena estimulatzen zutelako. Izan ere, Laskanotarrek gutxinez 3 burdinoletan izan zituen partaidetza. Atauneko larruntzakoan, bertako biztanliekin adosturiko eraikuntza izan zen azken hau, Olaberriako Iurren eta Dulantzin baita ere, jada Araban. Goratu beharra du, Isurialde Atlantikoa proposa zela jarduera hontarako, bai ikatze eskaria asetzeko zeuden basoen ugaritasunagatik, baina baita ere bertako erreken ur emaria proposagatik, konstantea zelako. Azken faktore honek modu berean, erroten ugaritasuna ahalbidetzen zuen. Laskanotarrek zituzten errotek diru iturri emankor eta egonkor bat suposatzen zuten. Are gehiago, 15. mendean demografiaktan nekazaritza produkzioak izan dago garapenaren testu inguruan. Kasu askotan, jaunek erroten eraikuntza eta mantenua
adosten zuten tokian tokiko biztanleekin, esan duan adibide bezala. Kondizio jakin batzuen arabera, eta trukean bertako errota jardueraren monopolioa bermatzen zuten. Laskanotarrak momentu ezberdinetan gutxienez 6 erroten jabe edo partaide izan ziren, batez ere, mapan ikusten duzuen bezala, goi herri aldian fokalizaturik. Eta hontaz gain, B herriaroko euskal leinuek bazeukaten beste funtse ekonomiko nagusi bat, nahiko berezia, esan, Europa edo penintsulako beste toki batzuekin alderatuz gero. Elizen gaineko patronatu ez, hitz egiten ari gara, bai, mapan eraikun txiki honeaz markatu da dekazuten puntuetan. Garaiko euskal eremuan elizak errosko faktorea izan ziren gizartearen artikulazioan noski, bai hiribildutan eta baita are gehiago hauetatik kanpoko auzune ugari eta sakabanatuetan. Leinu boteretsuenentzat eliza hauen gaineko kontrola nahitaezko zen beraien nagusitasuna bermatzera gorduan. Batez ere bi arrazoi ezberdinagatik, hemen jarri dizkizuenak. Lehenik eta behin, elizen patro izateak, tokian tokiko biztanleriaren gaineko nagusitasuna irudikatzen zuelako zentzu simboliko batean. Eta hau eskubide ugaritan islatzen zen, praktikan. Eliz gizonak hautatu edo berresteerako orduan, mesetan eserleku nabarmentan esertzeerako orduan, edota elizako gune garrantzitsunetan hiloberatzeko eskubidearen faktorean, bai? Eta bigarrenik, interes ekonomikoa zegoen, noski, hau agian garrantzitsua funtzionalagoa, zena. Hau da, eliza bagoitzak batzen zituen 10-renaren eskuratzea. 10-renak diru iturri funtseskoak izan ziren, laskanotarren gisako leinuen aberastasuna osatzerako orduan. Da horrela, badakigu, gutxienez, laskanotarrek zuzenki edo zeharka eta beraien historiako momentu ezberdinetan, 9 elizetako patronatuak kontrolatu zituztela. Bai? Hor markatu da dituzue, baina zerrendatuko eskuzuet. Laskaoko San Miguel, Ataungo San Martin, Idiazalgo San Miguel, Zumarrako Santa Maria, Aginagako San Martin, azken hau Zumarrako hauzea dena, Legazpiko Santa Maria, Mutiliako San Miguel, Olaberriako San Juan, eta Zaldibiako Santa Fe. Patronatu hauek gehienetan leinuek beraien influentzia sozial eta militarra baliatuz, edo zuzenago esan da, usurpazio bidez ere eskuratzen zituzten. Beste zenbait kasuetan, erregek trukean emanda, leinuek buruturiko zerbitzuengatik, geroago ikusiko dugun adibide baten bezala. Dana dela, herritarren aldetik ugaria ziren laskanotarrak, elizetetikat, usteko ekimenak eta epaiketak. Talka hauek, hori, sarritan epaiketak oso luzeetan ebatzi behar izaten ziren, adibidez, bai altziko txantzilerian ikusten ditugun adibidez berdinen bitartez. Honez gain, gogoratu beharko genituzke laskanotarrek propiotzat zituzten bestelako ondasu ugarien multzoa. Beraien dokumentazioak adibide ugari ematen dizkigu, bai, ala nola orubeak, hortuak, etxaldeak, sagaztiak, eta nola ez, markatu da jarri dizkizuetan, dorretxeak. Azken hauei erreparatuz, geure leinuak ondorengo tokietan gutxienez izan zituen beraien gotorleko nagusiak. Gipuzkoan, Laskanon, Idiazabalen eta Legazpin, eta denboran aurrerago baita Araban ere, Dulantzin, Kontrastan eta Korresen. Azkenik, eta ondasun material bat ez bazen ere, bai, gogoratu beharko genuke laskanotarrak Areriako alkatetzan nagusiren jabe izan zirela 1971 arte. Mapan ere, markatu da, dakazue, beste tono, bai, gris antzeko hontan, pixka bat marraduna dituenak. Alkatetza nagusi hauek, Gipuzkoan originalki 3 egon ziren, bai, Areriakoa bera, eta baita Saiatzekoa eta Aiztondokoa. Badirudi hiriburuen garapenaren aurretiko entitate organizatiboak zirela, ez gara osartuko larregi, baina pixkat ulertzeko hori. Hiribilduak indarra hartzen joan ziren heinean, alkatetza hauek garrantzia galtzen joan ziren, baina egia esan laskanotarrek 15. mendean Areriakoa erabilita mantendu zuten, bai, goi herriko hiribilduak, Ordizia eta Segura batipat, hartzen ari ziren botereari nolabait kontrapartea egiteko. Bai? Bale, pixka bat, hurrengo puntura pasako gara, bai, errege ezberdinen zerbitzura, monarkia ezberdinen zerbitzura buruturiko akzio eta zerbitzu ezberdinen trukean jasoriko onurak ikustera. Eta orain arte ikusi ditun diruturria, laskanotaren berezko oinarri ekonomiko
erroskoa osatzen bazuten ere, leinu honek inguruko besteek egin zutenaren antzera, ez zituen bistatik kendu 14 eta 15 mendeetako testu inguru politiko aldakorrak irabazia lortzeko eskaintzen zizkion aukera ugariak. Izan ere, beraien domeinuak Gaztela eta Nafarroako erresumen arteko mugaldean kokaturi zeudenez, bi koroa hauen zerbitzura jarduteko aukera partikularra izan zuten. Eta jardun, esaten dugunean, militarki jardun esan nahi du batez ere. Zentzu hontan, nahiko ezaguna da, Araba eta Gipuzkoan 1200 urteaz geroztik, Nafarroako erresumarekiko izandako frontera de los Melatxores deituriko mugaldea. Bai? Muga hau eratu zenetik, Lazkano eta inguruko zeinbat leinurentzat, bai? Oinatz loiolatarrak, beraztegitarrak edota mesketarrak kasu, paralelismo batzuk aipatzarren. Abagune paregabe bat iraki zen hauentzat, batez ere ganadu arpilaketak eta tankera antzekoko jarduerak buruzea orduan. Gogoratu dezagun, leinu hauentzat abeltzaintzak zuen garrantzia ekonomikoa oso nabarmena zela. Mugalde menditsu bat izateak, bestalde, alde bateko eta besteko justizia ekiditeko aukera gehiago bermatzen zituen. Eta horrela, 14. mendearen lehen erdian Lazkanotarrak aipatzen diren lehenengo dokumentuetan jadanik, bai, testu ingurua, hori, gertaera hauen tankerakoa da. Depredazioak, deiturikoa gazteleraz, ganadu arpilaketak eta bestelako ekintzak. Nafarroako erresumarentzat eta bereziki Lizarrerri eta Mendialdeko merinoentzat burua uste ugari suposatzen zituzten leinu Gipuzkoar eta Arabar hauen, hobeto esan da, arpilaketek. Txarri Aranatz eta Uharte Arakileko hiribilduak esaterako garai hontan sortu ziren batez ere bertako biztanleria babesteko helburuarekin. Testuinguru hontan ulertu behar ditugu 14. mendearen erditik aurrera Nafarroako erregeek, nagusi Carlos Bigarrenak, Ebrokoak, eta hirugarrenak baita ere, leinu hauek beraien aldera erakartzeko buruturiko ekimenak. Puskaba laburbilduz, ordainsarien truke, Lazkano eta beste leinu batzuen jarduera militarrak kontratatzen ziren bi helburu nagusi lortzeko. Batetik, mugaldeko iskanbilak eta arpilaketak ekiditea, eta bestetik, Nafarroaren intereserako ziren kanpaina militarretarako tropak lortzea. Kanpaina militar hauek ugariak izan ziren, adibidez, garai honetan, Gaskonian edo Normandian burutu zirenak. Bale, uste dut, aurrekoan, ekaiz, zeuke aipatu zenuela baita ere kanta labur hau, bai? Adibidez jarri dizuena. Komentatu dugunez jada, Nafarroako esen zerbitzu militarrak eskaintzeko Lazkanotarrek zeukaten aukera bakarra, inolaz ere. Izan ere, Gaztelako erregentzat ere, buruturiko krimenak konstanteki agertzen zaizkigu dokumentazioan. 14. eta 15. mende osoetan zehar. Bai? Lehen kolaborazio zuzena Gaztelako lehenengo gerra zibilaren testuinguruan antzeman genezake. Bertan, Lazkanotarrak Enrique Trastamarakoaren gertuko partaide gisa aheri zaizkigu jada 1375 ingurutik. Aurrerago, jada 15. mendean, mende osoan zehar, Gaztelako koroarekin izan dugu harremanen adibideak ugaria dira dokumentazioan. Esaterago, Juan López de Lazkano, Toledoko Konkordiaren sinatzaile nagusien artean ageri da, 1436an. Eta 1454an, Gaztelako Juan Bigarrenaren alde borrokan ari zaigu, berau, Aragoiko infanteen aurka. Bere seme eta ondorengo izandako Juan de Lazkanok, 1476an Hondarribian borrokatu zuen, ekaitzek aipatu zuen bezala, frantsesen aurka, eresi ezagun honek jasotzen duen bezala. Adibide hauekin amaitzeko puskat, leinu honen urrengo jaunak, Bernardino de Lazkanok, Bazako zetioan Andaluzian parte hartu zuen, adibidez, 1489an jada Granadako gerraren testuinguruan. Bale, talen aipatu zuet, patronatuak merced bidez, hau da, sari gisa erregeen eskuetatik jasotzerako orduan izan ziren adibiden artean, bat aipatuko genuela, hemen daukazue, testuaren zati bat ere jarri dizuet, bai. Lazkanotarren aldetik, jarduera militar eta politiko hauen trukean, eskumen eta favorea jasotzeko helburua zegoen atzean duda izpirik gabe.
Errege kontzesio hauek hitzaldian naizean aipatu ditugun interes ekonomiko konkretutara bideratzen ziren. Esaterako, elizen gaineko patronatuei dagokienean, hemen Zumarrako Santa Mariaren adibidea daukagu. 1376an, Enrique Bigarrenak, Ferran López de Lascanori, arestian komentatu dugun gerra zibilaren testuinguruan berari laguntza ematearren, laguntza militarra. Burdingintzaren esparruan ere, 3 adibide aipa genitzake. Lehenik, Legazpiko burdinalen gaineko mailegularitza, gazteleraz prestameria deritzena. Kargu hau, Laskanoko jaunen esku egon zan, Gaztelako erregeek eman da. Gutxienez, 1207 eta 1227 urteen artean. Bigarrenik, Gipuzkoatik Lapurdi aldera ateratzen zen burdinaren gaineko zerga erreala, Laskanotarrei atxiki zitzaien 1253 urtean. Eta hirugarrenik, Iurre, Olaberriko auzoa dena, eta Gauntzako, Ataunen kokaturik dagoen beste eremu bat, bi toki horietako burdinolek koroari eman beharko zergak joan de Laskanoren eskuetara pasa ziren 1277 urtean. Pixka bat, orain mugaldearen erroa hartuaz, ikusiko dugu nola Laskanotarrak, pixka bat, Arabaldera ere mugitu ziren, beste helburu batzuk buruan zituzten enean, bai. Eta kontuan izan, hala ere, baliabide ekonomiko sendoak eta errege ezberdinekin harreman estuak izateak, ez zituela Laskanotarren gixako leinu baten aldinaiak asetzen. Botere materiala zaratago, bazegoen beste bat, simbolikoagoa, garrantzia berdinoa zena beraien nagusitasuna justifikatzeko orduan. Zentzu honetan, azpimarratzeko da Laskanotarrak ez zirela berezko jaurerri jurisdikzional propio baten jabe, Gipuzkoan bintzat. Beraien arerio ziren beste leinu batzuekiko kontraste nabarmenean. Gibaratarrak, hauen etxai nagusitago batzuk, esaterako, Oñatiko jaurerriaren jabe ziren, eta faktone honen garrantzia simbolikoa zen batez ere, bai? Izan ere, lurralde jakin bateko jaun edo konde delakoa horrela izan datze hutsak, eta horrela ezagutzera emateak prestigio eta legitimitate oso nabarmena ematen zion kasuko leinuari. Bai gainerako leinuen parean, eta baita beraien menpeko biztanleen eta beste familien aurrean ere. Laskanotarrek ez zuten inoiz jaurerririk jaso erregen eskuetatik, zuzenean. Beste kasuetan, bai gertatu zen bezala. Baina dirudienez, garbi zuten berau eskuratze elementu kapitala zela, beraien goratze prozesu horretan. Eta horregatik, euren estrategia beste hildo batetik bideratu nahi izan zuten. Beste leinu batziekiko, aliantzak osatuaz. Eta hau hezkuntza politika zertatu baten bidez gauzatu zuten, nagusiki. Zentzu geoestrategiko batean, beraien begirada hegoaldera biratu zuten Arabako ekialdera, nagusiki, bi arrazoien kombinazioagatik. Hemen beste mapa jarriko dizuet, ikusten zuen, garai hortako 15. mendean, Arabako lur jurisdikzionalak, nola zeuden banaturik leinu ezberdinen artean, eta Laskanotarren kolorea badaukazue hor, mendialdean, pixka bat marra difuminatu horietaz. Zentzu dira, prozesuenen faktoren nagusiak, batetik, Arabar lurretan, jaurerri jurisdikzional ugari zeudelaia da, batez ere Gipuzkoaren kasuarekin alderatuz, Honen zergatia ulertzeko 1332 urtera jo behar dugu, orduan, Arriagako kofradia, eskualdeko leinu nagusi ez osaturik zegoena, disolbatu egin zen, eta beraien eskumenak Gaztelako Alfontso XI eman zizkioten. Honen trukean, Gaztelako koroa bertako leinu boteretsunei jaurerri jurisdikzionalak atxikitzen joan zen. Koroaren alde egindako meseden truke, noski. Leinu onura den hauen artean zeuden, bertan ikusten dezuten leinu nagusienak. Mendozatarrak, Aialatarrak, Abendainotarrak, edota Gaonatarrak besteak beste. Bigarren faktore gisa, Nafarroarekiko mugaldean egotaren baldintza kontutan hartu beharko nuke. Aipatu dugu jada Laskano eta inguruko leinuentzat abeltzaintzak zeukan garrantzia ekonomikoa,
eta nola muga menditsu batean egoteak ganadu arpilak eta gurutzea notableki errazten zuen. Bada, Araba eta Nafarroa arteko eskualdean, hau da, Lautadaren sortaldean, eta Araba mendialdeko eskualdean batez ere, antzeko balitzak betetzen ziren. Eta seguruenik laskanotarrek hor beste abagune bat ikusia zeukaten hasiera baterik, bai? Izan ere, dokumentazioen jada 14. mendean, 14. mende erdialetik gutxi era, behintzat, laskanotarrak Araba ekialdean jardunean agertzen zaizkigu, beste leinu Gipuzkoar eta arabar batzuekin batera. Aipaturiko bi faktore hauekin, ulergarriagoa egiten zaigu askoz ere, laskanotarrek Araba sortalderantz izan zuten zabalkunde hau. Eta bi interes hauen arabera, leinu arabar batek zeukan nahi hori asetzeko giltza, nolabait esateko. Gaonatarrek, jada aipatu ditugun leinu horietako batek, hauek, familia arabar honek, bere adar ugaritan, jaurgo eta ondasun mordoa pilatu zituen 14. mendean zehar, arestian aipatu dugun testuinguru hortan, bai, Arriagoko kofradiaren disoluzioaren ostean. Laskano eta Gaona leinuek, bien artean eskontza bat ez 3 behintzat gauzatu zituzten 14 eta 16. mendeen artean sakabanaturik. Este bakoitzak onura ezberdinak ekarri zizkion laskanotarren leinuari. Vale? Hemen jarraizkizuet, zerrenturik, 3. Lehenengoa, 1350 aurretik, eman zen Lope Gartzia Laskano eta Teresa Fernandezen artean. Azken hau, Kalahorrako artxidiakono boteretsuaren alaba zen. Artxidiakonoa Fernando Ruiz de Gaona zen, alegia. Hortik, bai, enlace honen bidez, laskanotarrek dulantziko gotorlekuaren kontrola bermatu zuten, besteak beste. Bigarrena, 1820 urte inguruan gauzatu zen, Juan López de Laskano eta Elvira de Gaonaren artean. Seguruenik 3 eskontza hauen artean garrantzitsuena hau izan zen, izan ere, Elvira de Gaona Rui Fernández de Gaonaren ondorengo zuzena zen, eta honek, 1370an, Aranako Ibarreko jaurerria jaso zuen Enrique Bigarrenaren eskutik. Horrela, estei honen bitartez, laskanotarrak, funtsean, Arabako Ibarreko jaun bilakatu ziren, lehen aldiz, propiamente esan da, jaurerri jurisdikzional baten jabe bilakatuaz. Jaurerri honen barnean, 2 hiribildu, Kontrasta eta San Bizente, eta beste 2 herrixka ere sartzen ziren, Alda eta Uribarri. Honek suposatzen zuen besteak beste tokiko justizia epaitzea, tributuak jasotzea, eta garrantzitsuena zena jaun gisa intitulatzeko aukera izatea. Bai? 3. esteia, jada, 16. mendearen hasieran, eman zen Felipe Laskano eta Elvira de Gaonaren artean. Kotuz, azken hau, ez dugu izen bereko aurrekoarekin nahaztu behar, bale? Izan ere, Elvira de Gaona hau, Gaonatarren beste adar baten ondorengo da zen, zehatzago esateko Juan Ruiz de Gaonarena. Eta azken honek, lehenago, 1379an jasoa zuen Arraiako lurren gaineko jaurgoa. Hortik, laskanotarrek Korreseko hiribildua, Arraiako partezena, batu zuten beraien ondare sare ugarira. Eskontza estrategia errepikako honen bitartez, 15. menderako jada laskanotarrek posizio sendo bat errotua zeukaten Arabako ekialdean. Iparalderantz, Gipuzkoako Goierrian, lehenagotik zeuzkaten ondasunekin konexio geografiko bat gauzatuaz. Horregatik jarri dizue lehengo mapan, bai, Lizarrateko eta Opakuako pasabideen zentzu hori. Dena dela, goraldi honekin batera, testuinguru berrian, arerio nabarmenak izan zuten beraien ambizioak gauzatzerako orduan. Batetik, laskanotarren domeinuetako herritarren erresistentzia eman zen. Aranako Ibarreko herrietan, esaterako, bertakoek laskanotarrek esartzen zizkieten zerga eta bestelakoak salatzen zituzten modu konstantean. Dokumentazioan argi geratzen zaigun bezala. Bete beharrak, bai, hauek ziren laburbilduaz. Adibidez, urtero 7.000 marabedi eta 200 garianega ordaintzea jaunari. Egun eta ospakizun konkretu batzuetan jaunei baskaria eman behar izatea, gazteleraz jantar gisa ezaguntzen dena.
Edota jaunen lur eta urube jakin batzuk lantzera joan behar izatea, kasu askotan Lazkano, Dulantzi edo Kanpezu bezalako teorian relatiboki urruti dauden herrietaraino. Herritarrek jaunak beraien gain esartzen zituen zerga, lankarga eta bestelako gehiikeria hauen aurrean, erantzun egiten zuten bai militarki eta baita judizialki ere. Bale, hemen adibidea jarri dizuet. Horrela, borroka serioak eman ziren 15. mendearen erdialdean, adibidez, Aranako ibarrean, kontrastan kasu honetan. Eta 1505ean, San Bizente hiribilduak Lazkanotarren domeinutik ateratzea lortu zuen. Erregen aurrean epaiketa bat irabaziaz. Dulantzin ere, ezagunak dira, 1960-70 hamarkadetan Juan de Lazkanok gasotriko bortizkeria latzak. Gogoratu behar dugu, hiribildu honetan Lazkanotarrek ez zeukatela inolako berezko jaurerririk, eskubide jurisdikzionalik. Baina Lazkanotarrek zentzu horretan aplikatu nahi izan zuten beraien nagusikoa. Bertan eraikiri zeukaten gotorleku nabarmenetik, errotuaz. Bestalde, inguruko leinuak ere bazeuden. Kasu nabarmenena, oinatiko jaunena, hau da Gebaratarna zen. Hauek, Ganboarren arteko leinu nagusi izanik, Lazkanotarren arerio zaharrak ziren jadanik 14. mendetik. Ta geografiari erreparatuz, Gebaratarren domeinuak Lazkanotarrenen mendebaldean zeuden ezarririk justuki, modu paraleloan, eje vertikal bat imaginatuz. Geografiari erreparatuz, Gebaratarren domeinuak hoxe, esan dizuena, Lazkanotarrenen mendebaldean zeuden ezarririk, modu paralelo batean, Gipuzkoan, Oñatin eta Leintz baiaran, baina baita Araban ere, Egungo, Barrundia eta Donemiliaga aldean. 15. mendearen 2. erdian, Inigo de Guevara gogor borrokatu zuen Lazkanotarren boterea zapaltzeko helburuarekin. Afera antzekotan zeuden Aialatarrak ere, beste leinu arebar boteretsuta zegoen bat. Izan ere, hauek, Araba ekialdeko eskualdean beraien interes propioak ere bazeukaten. 1384 urtean, Aguraingo jaunak ziren eta 15. mendearen 2. erdian, San Adrianeko, Lizarrateko gaztelua kontrolatzera pasa ziren. Azken gaztelu hau, jada aipatu dudanez, Lazkanotaren Goierriko eta Arabako domeinuen arteko lotura estrategikoan kokaturik zegoen erdibidean. Berau zen pasabide natural nagusia. Arrazoi honengatik, Lazkano eta Aialatarren artean ere borrokak eman ziren 1873 urtean esaterako. Gauzak horrela, Lazkanotarren goraldiak beraien etxaien ezinegona areagotu zuen, eta pixkanaga guztiek ere komenigarri ikusi zuten Lazkanotarrek Araban ezarririko poderio hori ahultzen joatea. Arrazoi honengatik batu egin ziren Gebaratarrak, Aialatarrak, eta baita Arabako hermandadea edo anaidia ere. Arabako hiribilduen interesak defendatzen zuen anaidia. Guztiek ekin zuten Juan de Lazkanoren aurka, eta Dulantzin eta kontrastan borroka latzak eman ziren 1870 hamarka osoan zehar. Azkenean, ezaguna den bezala, 1879 urtean Lazkanoko jauna hilik suertatu zen, bera etxaiek kontrastako Elizmendiko dorrea eraso egin zutenean. Kolpe honen ostean, leinu honek bere bidea jarraitu zuen, baina beraientzat, gainerako beste euskal leinu askonentza bezala, bando gerren gorengo aldia jada amaiturik zegoen. Eta pixka bat, jada amaitzeko ondorio orokor batzuk aipatuko ditugu, 4 puntutan, modu oso laburrean, Lehenik, ikusi dugu Lazkanotarren oinarri ekonomikoak hainbat eta ugariak zirela, baina badirudi hauek oro har inguruneko baldintzaile ekologiko eta demografikoetara egokiturik zeudela beti ere. Basoen ugaritasunetik abeltzentza eta ikaskintza jorratuz. Erreken emaritik burdinola eta errotak eraikiz, eta batez ere elizen inguruan antolaturiko komunitateen gaineko patronazgoak menperatuz. Bigarrenik, esanguratsua da oso, mugaldean ezarririk egoteak
ahalbidetzen zituen abantaiak zeintzu ziren. Bai monarkia ezberdinei zerbitzu militarrak eskaintzera orduan, eta baita ere ganadu arpilaketan sakon eta zabal jarduteko orduan ere. Hirugarrenik, ikusi dugu, Lazkaontarren goraldia, zein faktoreen bidez uler daitekeen modu funtzionalenean. Jaurerri jurisdikzional bat lortzaren nahia, ezkontza politika estrategia baten aplikazioa, eta beti ere mugaldeko errorretan jarraitzeko politika. Eta laugarrenik, eta honekin amitzen dugu, esan genezake Lazkaontarrek, Gipuzkoa eta Araban zituzten ondasunek, erabilgarretasun funtzionalki ezberdina izan zutela leinuarentzat. Dirudienez, Gipuzkoako ondasun multzoak beraien sostengu ekonomiko nagusia suposatzen zieten. Diru iturri gehienekin. Eta kontrastean Arabako gotorleku eta jaurerriek prestigio soziopolitikoa eta garaiko joko politikoan bete-betean jardunean mantentzeko aukera. Mila esker zeuen arretagatik. Galderak badaude kursen artean. Norbaitik galderaren bat dauka? Barkatu, norbaitik galderaren bat dauka? Ez? Ni bitartean, pentsatzen duzun bitartean, ni pare bat egingo ditut. Komentatu duzu arlo ekonomikoan behintzat, Araban zituzten jaurerri horiek ez zirela etegingarriak, Gipuzkoan zituzten hainbat diru iturri hoiekin alderatuta. Beraz, zergatik da hori? Ez dakit, beste puntu batzuetan, Europako beste puntu batzuetan kontrakoa da ohikoena. Zergatik hor ematen den, alderantziz, jaurgoak soilik ematea prestigioa edo. Bai, galdera interesgarria da, inondik inora ere, kontuten hartuta, Arabako lurre bazukatela beraien produktibitatea, konparatuta beti ere Gipuzkoako eremuarekin, bai. Seguruenik, neuk uste dut, erantzuna dagoela, jada pixka bat sendotasun ekonomikori osatuta bazeukatelako aurretikan. Bai, horregatik, beraien hegoalderantza egindako zabalkundu horrek, jada hasiera batetik ezeukan helburu ekonomiko bat, bazeukatelako sendo bat, egia da Arabak bazeukala zentzu horretan panorama erakargarri bat, baina beraien intereserako etzen hori faltan zeukatena, bai, beraien lehia politikorako baliagarria bazen, hori, jaurerrien kontua, bai, intitulazioa, inguruko alderdi etxaien, leinu etxaien parean jartzeko eskusa moduko hori, eta hori, dokumentazio nahiko argi geratzen da, bai kantitateetan, eta mapa honi begiratu ez ere, nahiko pilaketan handiagoa ikusten da, bai patronatuen kasuan, diru iturri nagusia seguruenik bertan egongo zen, Burdinoletan, errotan inguruan, bai, beraien betiko tipologia ekonomikoa, kontestu horretan erroturi zeukaten, eta kontrastean, Arabako lurretan polemikak agertzen direnean, epaiketak, bertago biztalen eskutik, Lazkaontarren botereaz gogaituri daudelako, hauek enfatizatzen zena ez da inbeste kontu ekonomikoa, baita ere, aipatu dizkizuet, hori fanegen da kontua, baina batez ere, beraien gaineko, kontrol oso gertukoa, represio bortitza, eta beti ere, justiziaren epaiketa, justizien aplikazio nahiko arbitrario eta zuzena ere, bai? Horrek puskat iragozten dugu, hola interpretatzen zutela, eta, seguruenik, ekonomikoki da, oinarri sendo batekin partitu zutela, hegoalderantzako buruturiko edatze prozesu horretan. Da, azken gauza bat, justo, bando gerrak epatu dituzun ez da hola, eta, haien etzaien gainetik jarne ziela tengabe eta talakoak, zeintzuk dira Lazkaontarren etzain nagusiak haien
zonaldean batez eta hola. Bueno, nagusiki Gebaratarren kasua aipatu dizuet, bai. Egia esan, oso tipiko da ez, Lope Gartzia Salazar berak aipatzen digun bezala, Ganboarren adibideen artean, adibideen artean, beti Gebaratarrak aipatzen dira, Oinaztarren artean Laskaotarrena, bai, esaldi honek, garbi usten digun bezala. Eta, Gebaratarren arkakotza hori, denboran zehar oso zabala izan zen, poliformikoa, ez, Gipuzkoan bai, baina gero Araban ere ibilzien mokoka, jada amaira arte, baina egia da, adibidez, Lope Gartzia Salazarre kontatzen dizkigun bataia eta bestelako enkontruetan, zeuk ondo kontrolatzen dituzun horreietan, orokorrean, borrokan ikusten ditugula beste leinu Gipuzkoar ugariekin, baldatarrak, kasu, baita ere, ez daukate zertan Ganboarren leinukoak izan beharrik ere. Beraien aide ziren loiolatarrak, esaterako, edo jartzatarrak ere, behazainen errotu ezedunak, hauen kapazidade militarra jasan behar izan zuten, basekotan beharra, hau da, beraien etxai naturalak kompetentzia hortatik mantentzeko, baina baita ere, beraien nagusigo militar eta soziala, beraien bandoaren barruan ere mantentzea jorduan. Eta gero, Aialatarren kasu ere aipatu dugu, goratu beharra du baita ere, biztanle apalen kasuan ere, ja ikusten dugu, badaukatela antolatzeko gerozta ahalmen gehiago, anaidien bitartez, eta antolatze hutsak ez du politikoki zentzuz batean zentzua, baita ere militarki, zeren ikusten dugu, hauei aurre egitegoa direla, badauzkagu adibideak, kontrasten ere, Laskaotarren emaztea setiatzen dute, esaterako, bombarda jartzen zuzte, arma nahiko puntakoak erabiltzeko gai dira, baseukaten beraz, fronte militar ezberdinak, bere etxaia ziren leinuetan, baita bere banduaren barruan ere, eta baita geroz eta organizatuago zeuden biztanle haien artean. Eskerrik Miguel. Galderaren bat, bai. Nire galdera da, jakiteko pizkat, zelan transmititzen zituzten, komentatu dizkiguzun, botere honen oinarri guzti hauek, bai ondasunak, bai patronatuak eta bar, zenolako estrategia jarraitu zuten, 15. mendera referitzen naiz gehien bat, leinuan artean maiorazgoren bat sortu zuten, edo banaketa bat egon zen, edo zelan kontserbatu zuten, zan nahi dut, erentziaren inguruan zer komentatu aldi guzun. Bale. Egia da, maiorazgoen kontua, behintzen modu garbi batean, ez dagoela dokumentu bat, esaten duena, maiorazgo berezi bat sortzen denik, familia honen baitan, momentu batean ere, baina de facto, ikusten da metatze progresiboa dagoela, batez ere 15. mendiaren erdialetikan, Hogei amezketa, bera azten da pixka bat ondasunen kontu hau organizatzen, dokumentazioan baita ere hori islatzen, seguruenik aurretik bazeukaten ordenamentu bat, baina ez da hori idatzirik gehatu. Garai hontan, 15. mende hasieran pixka bat Gaztelarkoroare azten inguru hauetan, Enirio, Aralar, Agauntza inguruan zeuden teorien, errege lur, ugari horiek ordenatu nahian, Merino ezberdinen bitartez, Ferran López de Ayala tortzen zait burura, eta erregeak mutura sartzen duen momentu horretan ikusten du aukera, Laskaoko jaunak, pixka bat, modu ordenatu batean, idatziaz, eta bertakoekin, herriskekin, eta guzti hauek, beraien seguruenik lehenago zituzten akordio ugari horiek formalizatzeko. Gero, maiorazgo bat eduki gabe ere, 15. mendea zehar, garbi ikusten da metaketa bat dagoela, eta
pixka bat, horren guzti horren beranzko joera, jada Bernardino de Lazcanorekin ikusten dugu ja, 16. mendearen hasieratik, bai, Bernardino Juan de Lazcano kontrastan hiltzen duten honen semea zen, eta bere garaian jada familiak nahikoa deuda eta, zailtasun ekonomiko ugari pairatzen ditu, orduan, esan genezake 15. mende horretan, azten diela, pixka bat, lehenengo fase horretan ordenatuaz, beraien ondasun multzo hori, maiorezgorik gabe pilatzen seme zaharrenen erentzian, eta pilaketa horren gorenaldia, 60-70 hamarkadan esango genuke ematen dela, eta hortik gora pixka bat, bai, ahulesia minimo batzuk erauzten ditu. Nola hortzen zituzten? Errota eta Burdinolen kontuetan, datu dauzkagun kasuan, daude, erret kontzesioak, baina baita ere, bertakoekin akordioak burutuz, egindako eraikin berriak ere. Patronatuen kasuan, adibideak ugari dira, batzuetan jakintza konkretua baino, susmoa bat dauzkagu, baina nahikoa garbi geratzen da usurpazioa direla, beste batzuetan, atango kasuan esaterako, bertako biztanleek, Lazkanotarren botere militarra eta beraiek burua Nafarren aurrean, Nafarren gaiztakerien nola agertzen dira garaiko dokumentuetan, aurrean defendatzeko almenagatik, bai, beraien gogonez, ematen dizkiete, motantako patronatuak, horre suposatzen duen balore simbolikoarekin eta patrimonialarekin, ze askotan, goratu patronatu hauetara lotuta zioazela, bai, bertakoek, hamarkada edo mende askotan zehar, bilaturiko korta, sarobe eta bestelako esplotazioen multzoa. Eta seguruenik zentzu hortan ulertu behar ditugu, 83 inguru ziren korta eta sarobe ugari horien betatzea, bai, patronatuekin lotuta. Bai, ez dakit. Aipatu nahi duzun edo, 16. mendearen bukaeran uste dute, kriston barretazo eman zuten, ez? Lazkautarrek edo gutienez Miguel de Okendo ekin eskondu zirenean, eta hor Lazkauko jauregi hori, Zuarrizko jauregia, hortik atera zen, ez? Neko... Bai, egia esan, neure tramo kronologikotik atigatzen da hoi, ja modernistentzat usten dut, badauka gure ezagun bat, Cesarrek, duela gutxi tesi burutu zuen, Maria Lazcano, Okendo Tarroa, honen emaztearen inguruan, eta bai egia da, pixka bat, gainbera horri buelta eman zion figura nabarrentakoa, Maria hau izan zela, oinordekoa izan zen, nahiz eta emakumea izan, eta berari dagokio, gaur egun ikusten dugun, Lazkaoan ikusten dugun, eraikin horren sorkuntza eta pixka bat, estabilizazio ekonomiko horren erroa, bai, termino egoki erabili duzula uste dut. Horren anaia, Felipe Lazcano, hori Pujandan bateatu zuten justu 2006. Eta handi gutxira Madriden zegoen Austrien etxean, ez? Eko jarraipen hona izan zuten, baina gero adar hau bukatu zen, ez dakite horre eta zeukan jarraipenik edo... Ez, gero nagusiki beraien patrimonioa eta dokumentazioa baita ere, beste harrama nagusi batzuetan nahazten da. Gaur egun esaterako, gero infantadoko dukearekin ere batzen dira, eta gaur egun beraien fondo dokumentala esaterako Andaluzian dago, hauen kastelu antzeko finka batean. Bai, harrama nagusi hori bukatu zen, baina nolabait beraien ondasunak eta kontu haue guztiak, bai, beste bide batetik baina mantentzeko ekimen horrek resultatua eduki zuen, bai, oraindik gaur egun komentatu izan diote, tango jendeak eta ea zergatik zein demontre ote den infantako duke hori beraien herrian olako ondasun piloa daukana, ez dela inoz agertzen da norrote den,
nik esaten diot. Neure kasuan pixka urrin gehatzen zaidala, alik eta urritu joten naiz 14. mendera. Hauekin ez nahazteko, baina... Korreseko gaur egungo Andrea, jauna ez da, Andrea da Almudena, historia daria, Almudena, ez horatzen nire... Duk ez dari pantau, Almudena de... Bueno, nik galdera Korresekin lotuta, Korresen 16. mendean bidania asko agertzen dira, bidania militarren artean, eta asko dira eraikuntzan aritzen direnak, Elizak eta hor badakizu egon zen bidania dago, ez, Gipuzkoa Goierriko bihotzean, egon zen jende mugimendua. Bai, esan, Korreseko jaurgo edo patrimonio horren inguruan, bai kronologikoki eta bai geografikoki puskat, neure tesiaren mugen ertzean dagoenez, hor utzi dut, ez dut gehiago sakondu esan. Badaukagu dokumentu interesgarri batzu, Korresen zeukaten patrimonioa eta aztertzea gorduan, bai, bertago gaztelua eta bestelako, anegak eta zergak, baina gehiago ez dute hortan sakontzik izan, ja pixka bat arau modernoan barneatzen delako kontu hori, baina baliteke inongo duda gabe, bai, ze beste kasuetan, Aranako Jaurerrien kasuan, da, ikusten da, fluxua, harremanak, familiarrak eta inkluso lanak eta betetzera gorduan, bai, adibidez, aipatu dizuet, Aranako hitar asko behartu ez dela Goierrira joatea, hauen lurrak lantzea, eta beraz, litzateke arraroa izan beharko. Segurunik. Vale, beste galderaren bat, bai. Kaixo, Mikel, eskerrik asko eman diguzuen hitzaldiagatik. Zeuri. Nik galderatxo bat dut eta esan duzu Elizen patronatuak eta faktore simbolikoarekin duela lotura, ez? Eta beraien boterea legitimatzeko eta holako patronatuak eta erabiliko zituztela, eta esan duzu Elizak ere erabiltzen zirela, hilobi gisa eta familiaren leinuaren errepresentazio espazio gisa, ez? Bai. Orduan, nire galdera da, 14 eta 15. mendetako hilobiak eta holakoak konserbatzen dira, bai Gipuzkoan edo Araban ezagutzen dituzu edo ikertzen ari zera holako zerbait? Beno, hauen kasuan ez da horrela mantentzen, bai. Lehenbiziko beraien hilotzak, beraien Eliza nagusian lurpeatzeko utua zegoaten, Lope Gartzia Lazkano esaterako, bai, 14. mendeko jauna, bakigu, Lazkano bertan, lurpeatu zutela, baina Eliza, iraberriketago. Eta gero, jada, beraien joko politikoa eta interesak Araban kokatu zienean, beraien hilobiak San Frantziskoko konbentuan zeuskatela ere bakigu. Baina dakizuten bezala, duela esain beste ere, errotik behuzio estatu zuten. Así que, pena handiz, baina gogoarekin gatzen naiz hilobiek ikusteko. Ideia bat egitearen, okurritzen zait, ez daude kasu asko nik uste, ekaitzek ere kontrolatzen ditu nik uste, bai, pixka bat armen bila horrebili da, ikonografian da, ea nola hartzen diren, okurritzen zait, Gebaratarren kasuan, beraien Eliza nagusian, oinatin, San Miguel Elizan badaukatela oraindik kriptan, alabastrozko Pedro Vélez de Guevaran, okerrez banago, bere hilobia, ideia bat egiteko, baliagarri izan daitekena, kronologikoki, eta, beraien etxe zielako, ez? Suposatu dezakegu, zeukatela hor, zentzu hortan nahi dugu zituen, simbolikoki, estilistikoki, antzekatuzun edo lehia txiki bat, baina hori, suposizio bat dira, eta, oraingoz bintzat, dokumentazioak aipatzen dugu nahi kaso egin behar, eta horrekin konformatzeik besteik ez daukagu. Esan dozu entxe, Gazteizko San Frantzisko konbentuan eukizutela, eta ezagun da ea Gasteizen jauregirik zeukaten, nik ez dut inoiz entzun Lazkanotarren jauregirik Gazteizko aldezarrean egongo zanik. 14 eta 15. mendean, hauek sartzen diren garaian, ez daukat konstantziarik dokumentazioan behitzat, hor, inolako patrimonio eraikin zeukatenik. Ez dut uste. Izan ere,
hauen base nagusia, bai, kontrastan amaitzen dute, baina egia esan aguraineko gotorlekua, bai, ez dela mantentzen, baina dakigunez, bai, neurriengatik eta garaiko deskribapenengatik, nahiko sendoa zela, zeukala dorre nagusia eta baita harresiat inguratzen, pixka bat Mendoza tarren gaur egungo eredu horrek ideia bat egiteko balio digu. Bai, ez zeukaten oso urrin, beraz, Gasteiztik, beraien operazio zentro hori. Orduan nik uste horrek esplikatzen duela baita ere zergatik Gasteiz erdigunean ez zeukaten edo ez den agertzen beraien ondasun dorretxerik edo antzekorik. Bale, eta bigarren kontu bat, berak aipatu duenaren aritik, badago despoblado bat egon omen zen Gipuzuri izenekoa, Ugiberri Jauregi ondoan, eta oraindik mantentzen da ermita bat Santa Isabel de Gipuzuri. Eta esaten dute, Gipuzkoarrakan zeudelako, ikatza egiten, ez dakit garai hoietakoa den kontua, edo askoz berriagoa, edo zuk zehozaren entzun duzun, edo... Izan da, Uribarri Jauregi. Jauregi. Bai, sonatzit. Despoblatu horren kasuan ez dakit, denaela pixkat arraroa ere egiten zait, ze, adibidez, kontrastako, aranako, aranaren inguruan, hauen dokumentazioak aipatzen dituenean, bertako biztanen argumentuak, pixkat Lazkanotarren botere hori, argumentu original hori berain boterena kontrarrestatzeko helburuarekin hasten dira aipatzen, noiztik beraiek izan duten jatorri batean beraien gaineko soberantasun hori, bai? Eta aipatzen dituzte kontrasta eta San hiribilduen horretik bertan erroturi zeuden despoblatu ugari, bai? Izen mordoa neso batzen zenbat diren, baina batzu badira. Hau da, despoblatu pila orduan hauek iritsi aurretik, ustu egiten dira zergatik, hiribildu horietan pilatzen delako bertako jendea. Eta gero, hauek aprobetxatzen dutena da, jente pilaketa hori, ez? Nahi dutena, zergak eta jentea ere, modu errazagoan, kontrolatzea, hiribilduetan daudenean, defendatu ere samurrago egingo dira, baina bertan dorretxe edukiziko, samurrago daukate egoera kontrolatzea. Horregatik, iristen dira, bai, sakabanak eta hori, pixka bat amaitu ostean. Eta ez dakit, zentzu horretan, harreman hori zuka aipatzen zuen, seguramente, etimologia, Gipuzuri, neko garbi geratzen da nondi doan, baina ez dakit, lehinuen botere joko honekin erlazioan dagoen. Bale, beste galderarik ez badago, zuri geratzen da Mikel Bengoari eskertzen, hain hitzaldi interesgarria ematearren eta eskerrik asko etortzearen, Mikel. Mi esker, zeu guztioi.